Bueno, hemen nagona da nire aitak egindako maketak. 16 urtean egin zituen 22 maketatik 20 daude hemen. Eta, bueno, bere omenez egindako erakusketa txiki bat egin dugu. Lesoko jendeak ikusi desan, zelan egiten zuen. Pixkat egiten zituen, lortzen zituen planuen arabera. Jendeak ematen zizion planu batzuk, beste batzuk nik Astilleroan egiten dut lana eta nik lortzen ditun. Bueno, depende, jasoz dentzuna egiten zuen, ez zuen mota bateko maketa bakarrik egiten. Neatxa mendizalea zan, amorratua zan, 58 urtekin istripu bat ikizun, belauna puskatu zuen, orduan mendiko afizioa Goitibera juntzitzaion. Oparitu genion kajatxo bat, saltzen dituztenak eta horrekin hasi zen, engantzatu zen, utzi du, bistak eta eskua ez dioten eman, orduan utzi du. Hemen dagoen kartelan, saltzen dira nire aitan Jolixen gurasuak, hoxe dio, bere familikoak txularrak zian lezon, eta bere ama Manuela, errenderiko bordakua. Argazkia usten dugu errenderiko borda baserrian dagoela, ateria. Eta, bueno, lehenengo maketa, egintzun maketa, nahiz eta kaxakoa izan, beretzako berezia da. Eta, bueno, de hecho, jarri zion bataiatu zuen bere familiko izengoitiakin, txularra izenakin. Dena egurra da. Egiten zituna zen kuadernak eta kostillak eta egiten zituen tableruan, eta gero bai, erosten zituen lehiuak, portilluak eta olako gehienak behak egiten zen. Oso kontentu gaude, kriston jendeak jende pila bat etorri da, eta denak zoriontzen gaituzte, eta harritzen dira gehien bat, zenbat ordu zaldauden hemen maketak egiten, ez? Kalkulatzen dituen maketa batzutan 1800 ordu pasatzen titula egiteko. Eta hori, oso posik eta jendiare oso kontentu. Beak txoko bat zuen garajian eta ordu pila sartzen zituen. De hecho, gure amak zaten zion, pasatzen dituzu ordu gehiago garajian, leheno lanian zinanian ginen. Eta, bai, jute ginen eta beti zehonan bere txokuan, bere pisak egiten, da, bai, hau dena montatu dugu beak ezer jakin gabe, eta, sorpresa eman du, eta bai, kontentu dago, gaina jende bere lagun sarrak eta etorri dira, eta, oso kontentu dago. Lokala hori, aitantzako berezia da, ze, gaztetan 7 urtekin ja, hemen hasi zen janari denda bat zegoen, eta hemen hasi zen pixkat lanian enkarguak eta egiten, gero 10 urtekin bizikleta hartu eta gantxuzketaino juten zen ogia banatzea, eta beretzako ere lokal hau pixkat berezia da. Hor dago aita gaur egun, eta bere esku istripu bat eukizun baita eta bihatza potolua faltasun, horrek traba egiten zion, naiz eta traketxe izan bihatz hori, bere ikusten da, egin zuen lana. Eta beste argazkia berriz da, lanian hasi zanean, gutxi gora bere 19 urte ditu, eta San Pedro ontziola batian hasi zan lanien. Oso nian esatzen, alaba esatzen, joan behar dugu ikustea barkoan esposizioa, ze barkoan esposizioa, ze zeinarratik ikustea olako gauzen bat. Laki jamitziteu ze, eta zorrin izanean nea, ere neu, zer dago. Kriston. Emozioa, bai. Planuak batetik eta bestetik, Astillerotik eta Leonikian tailerretik eta erendik pixkatek arreta. Bai, harrekin denboa pasa. Gaur bakarra, Julieto nintzen nian denboa zorra, eta non batia pasa haber. O taberna, o lanea eta, denboa pasa, hori jasen nintzen. Txarra zen askotan, azte bete hau pasa, eta bizkudo batian jata hauzi. Berriz, hasi berretikan, oinate. Zei hola.